hasierako puntu batzuk jarriko dizkizuet. Aitor zer modu zabiltza urten oporretan, alde da nik ondoen nabil ni horretan. Ez daukat inor zaita ez da ere zorretan, urte osoa pasa behar nuke bertan. Bertsolari batentzat oporrak zer dira, Lasai, lasai joatea gustoko herrira, lagunekin ibili eta erretira, baina askotan lortzen zailena hori da. urrun bidaiatzea gustuko alduzu, Gonbidatzeko nahiak hartu altzaituzu, aizu gertuan nabil nik kasuan kasu, kasik beste lagun bat bilatu ezazu. algortan turista bat ote zinateke, Ez nere burua ezin saldu horren merke, hainbat urte hemen ta hainbat saio bete, beste ikida lana egingo nieke. abuztua joaten da ohartu gabe, Ta laizter iraila dator parez pare, 31 egun badaude alare, gozatzeko aukera dexente badaude.